bakizu, estreno gunean beti urduri, urduri. Eta izan ere, hau izango da, esperientzia piloto, programa piloto edo, ekitaldi aurkesteko, datozen hiru urteetarako, daukagun programa datorren astean izango baita, Bilbon izango baita, eta Open Akademia ere, formalki, ofizialki, han aurkestukugu. Osea, que hau da primizia bat guri artian, txekeo txiki bat eiteko. Eta zentu horretan, ez tekit, kendu itxakigu argi horiek? Ikusteko, porque izangoa pelikula moduan, porque niri dagokit bat zere, markoa ipintzea, ez da? Gero beste islari batzuk itxeiteko eta gero solasaldi bat eukitzeko geure artian. Bueno, nik ipini dut tituloa, ez da, de keiz deki, kultura klabea dela, kultura klabea dela. Nik uste dut hori izango baita, batez ere etorkizuna, eta etorkizunari buruzko eztabaida geure kulturari buruz izango baita. Kultura ez da espresion kultura labakarrik, baizik eta narratiba, baloreak eta gauzoiek. Oso importantiak diela giza garapen iraunkorra lortzeko gizarte batean. Bueno, mundua, zer da mundua? Hemen duzue, mundua, daukagun mundua, nahiko tristia ez da? Kamioi horretan gertatu zena. Eta azken argazkia. Hau da mundua. Eta mundu honetan galdera da, zer gertatzen ari da? Ke ez da pasando? Zer gertatzen ari da? Eta bakizu bizitzan, osasun munduan gertatzen den modun, diagnostikorik ez, nola aplikatzeko terapia? Hori gertatzen zaigu, ekonomia mundun, gizarte mundun, politika mundun. Ez dakigu. Gertatzen dena zer dela. Eta zentzorretan nik uste dut hori dela humiltasun osoz egin behar dugun galdera. Hortik aurrera, bueno, krisis ekonomikari buruz zite egiten dugunean, argi dago zer den krisis ekonomikoa. Patrikan, eukiten ez badugu ezer, hemen buruan ez daukagu ezer. Hori da, eta konturatzen gara, eta desagertzen bada tokian tokiko kultura, herri hori, regio hori, nazio hori, estatu hori berden dit, desagertzen da. Agendan ez da agertzen. Eta zentzorretan hori da galdera. Krisis ez dela ekonomikoa edo soziala edo kulturala baizik eta krisis etikoa. Eta Ortega y Gasetek esaten zuena ez da, no sabemos lo que nos pasa y eso es precisamente lo que nos pasa. Zer egiten ari gara zentro honetatik, bueno, pentsamende honen kontra joateko. Eta horretarako, bere garaian, sortu denun Agirre lehendakari izan dut. Ni egon azetuetan, bi unibertsitate horietan, han aurkeztu nun ikerketa proiektu bat, Baskeiz iburuz, Baskeiz, kaso basko, euskal kasuari buruz. Batez ere, ikerketa egiteko euskal kasuari buruz. Baina, elburua zein da? Bueno, pues nire bizitzan eukidudan elburu bakarra. Lehenengo, arlo ekonomikoan, arlo privatuan, gero arlo politikoan, oain akademian, baina elburu berberarekin, geure herria, Euskadi, Euskal Herria, Baskonian niretzat berdin dit, munduko plazan kokatzea, munduko agendan kokatzea, geure kultura, euskal kultura, geure hizkuntza, euskara, munduko plazan kokatzea. Nik uste dut hori dela gauzarik garrantzitsuena, gero ekonomikoki eta sozialki, posiblea alizateko gizagarapen iraunkorra gure gizartian. Handugu, momentu honetan, akademia horiekin, Kolumbiako Unibertsitatean New Yorken, George Mason Unibertsitatean Washingtonen, hiru ikerketa programa. Gero Europan, badauzkagu aliatu batzuk, Ulsterreko Unibertsitatea, Zagrebeko Unibertsitatea, oain daukagu gauza batzuk egiteko London School of Economics Unibertsitate horiekin, dauzkagu momentontan bi ikerketa programa. Gero, azten ari gara lana, bi programa, ikerketa programa Latinoameriketan. Ketxuaren errekuperazioarekin, amen, eta beste alde batetik mige, Mexikon, Universitat Indigena batian, mige izkuntza errekuperatzeko. Gero Afrikan, gero Asian ere, joango gara datorren urtian batez ere gauza berberarekin. Daukagu eskaera bat, egin da Okinawako universitetik, universitateak eskatu zigun gauza bera egiteko. Euskararen ereduarekin
ikerketa programa bat jarraitzeko eta eta egitzeko non eta eta Asian. Azken batean zein da helburua? Diagnostiko bat eukitzeko munduari begira egotea, Euskadi ikusteko. Eta beste alde batetik, ba bueno, zentro honen bidez gaur egiten ari garena mundua ikustea. Alde batetik eta beste aldetik diagnostiko bat eukitzeko. Eta klarua euki behar dugu ia zer den hori, nola kokatzen da, porque batzutan hitz egiten dugu kulturei buruz, konfrontazio giza edo bakizu paradigma, antzineko paradigma, lo globala nula lo lokal. Oain dela hogei urte, oain alderantziz da, lo lokal mueve el mundo. Nola ikusten dugu ere kultura? Gure kultura koexistitzen beste kultura batzukin. Ez konfrontatzen. Zentroetan hemen duzue adibide erreal bat. Jakiteko ia zer den. Geure arbazuek esaten zutena ez da, txapela burun eta ibili mundun. Bestera, batera esan da behira, hemen duzue Ginebran. Eta Ginebran duzue hemen zer laboratorio de partículas. Hemen duzue la makina, bakizu sala de makinas delako horretan. Eta hemen duzue pertsona bat lan egiten, ordenador batekin. Han ikusiko zue postit bat. Eta bakizu, esaten duna postikorrek, amari deitzu. Bueno, hau da, munduko plazan geure kultura kokatzea. Geure herria kokatzea. Egin behar duguna. Hoi da. Pazifikoki, lasaitasun osoz, baina pixkenaka, munduko agendan agertzea. Hortik aurrera, bueno, geure helburua, azken hiru urte hauetan, betetzen ari garelako lehenengo etapa, hiru urteko etapa, izan da, nazioarteko mundun aurkestea euskal kasua, eta batez ere, bi kontzeptuekin. Kontzeptu, alde batetik kontzepturik zaharrena, herria, horren barrun, geure herria, euskal herria, bezarkatzen kontzeptu berri bati. Giza garapen iraunkorra, ez bakarrik agenda ekonomikoa, baizik eta agenda sozial eta kulturala, gehi agenda medioambientala. Izan da, The Best Case hori ikerketa egindako, nik zuzendutako ikerketa hori, base intelektuala, behin sartuta Euskal Herriko Unibertsitatea, 2013 urtean, oain dela bi urte, gaude ja 3. urtean, lana kreatu egin zuen, osatu egin genuen, Agirre lehendakaria zender. Zer ikasi dugu azken 3 urte hauetan? Ez bakarrik euskaldunok, baizik eta akademia hoietan, gizarte global batean, erantzuna lokala izan behar dela. Eta guk aportatzen ez badugu eurebidea propioa, eta desberdina izan behar dela, desagertuko horrela. Munduko agendan ez gara agertuko. Ez gara agertuko. Zentxorretan, argi euki behar dugu. Hori da, segura eski ondori horik handiena, erantzun lokala, eraiki behar dugu. Hemendik, guri artian, eta zentzorretan zein da gure ustez formula hori gauzatzeko, hemen dago, I+D+I, bakizu, investigazion, ikerketa, garapena, innovazioa, gehi, kultura. Kultura izan da, gakoa. Zuk ikasi dezakezu beste esperientzia batzukin munduan zehar, lehenengo, 3 parametro hoiei buruz, eta Massachusettsa igual, joan zaitezke ikusteko AZE programa ederra, hemen innovazioari daukionez, teknologiari daukionez, ez dakizer patatin eta patatan, baina bizitzan errezetarik ez. Eta egokitzen ez baduzu programa horiek. Zuk aportatzen ez baduzu, zure kultura inglesez esaten dena, doesn't work, de polinomio. Da, imposiblia da, gauzatea, ez dagolako errezetarik, zuk aportatu egin behar duzu zure kultura, arrakazta izateko, gizarte global batean kuriosoki, kontradiktorio, naiz eta kontradiktorio izan, bide bakarra dela, bide propioa, erantzun propioa ematea. Hortik horrea, de ke iz de ki, inglesez, kultura, da, klabea. Hortik horrea, baina hori pentsaten dugu guk, ez, begira, hemen dago, ja, beste agentzia nazioarteko agentzia batzuk esaten duna, hemen duzu onuk esan dakoa, bera da Helen Clark, izan zen New Zealand, Nueva Zelandan izan zen presidenta,
amar urte, amar urte zen herri, eta beak oain, onun, dau programa de desarrollo, zuzendaria da programa de desarrollo. Eta berak esaten du, eta itzulpena egingo dut, la cultura es un aspecto vital en el desarrollo humano para vivir las vidas de manera que éstas merezcan la pena. La gente tiene que tener libertad para elegir su identidad y, por lo tanto, para definir quiénes son. Zer da hori? Guk egin behar duguna? Eta guain artez du egin, baina egin behar dugu. Geure leku propioa eukitzeko etorkizunean mundun. Hortik aurrera, hemen duzue geure programa, datozen hiru urtei begira, de ke izdeki. Lehenengoa da ka ikerketa. Gu jakin badakigu, ikasi dugu azken hiru urteetan, kultura izan dela klabea, geure transformazio sozioekonomiko eta politiko egitzeko orain arte, egindako lana, azaltzeko kultura izan dela klabea. Hemendik aurrera jarraituko dugu ikerketa honekin, lehenengo fasiarekin jarraituko dugu Young Foundation fundazioarekin, batez ere narratiba eta baloreak definitzeko, geure kasuan, Euskal Herrien, hemen. Gero, bigarren fasia egingo dugu Kolombian bertan, batez ere neurtzeko, ka hori neurtzeko, bakixu, neurtzen ez dena ez dela hobetzen, guain ez da hori bakarrik, baizik eta neurtzen ez dena ez dela agertzen agendan. Zergatik ez da agertzen agendan kultura, ez duelako neurtzen. Neurtu egin behar dugu, egingo dugu hori, Kolumbiako Unibertsitatearekin, eta hirugarren fasea izangoa, London School of Economics, eta hori izangoa ja, edatzea. Geure eredua, euskal eredua, beste leku batzuetan, munduan zehar, regiotan, naziotan, aplikatzeko. Bigarren proiektu izango da katedra, instituzionalki, hiru urte pasatu ondoren, irekiko dugu, osatuko dugu, eskaintza bat daukagu, Kolumbiako Unibertsitateak egindakoa, katedra lehendakari Agirre, sortzeko unibertsitate horretan. Eta nik uste dut oportunite ditxela dela, geure herriaren txat, eta geure herriaren txat ez ezi, baizik eta easporaren txat. Angel eta biok egon gara, oin dela gitxi, boixen. Eta jakin badakigu, prez daola, gure sortzikarren, alaba, parte hartzeko proiektu ontan. Eta zentzorretan, ipiniduko dugu martxan, bigarren konzeptori, katedra, eta irugarrena da Open Academia. Eta Open Academiari buruz apunte batzuk gaur eukitzeko. Lehenengo eta ben, zetarako Open Academia, zetako ikasteko, iraganarekin ikasteko. Ez hipotekatzeko geure etorkizuna. Baina ikasteko, el que no sabe donde viene, no sabe donde va, ikasi behar dugu. Gauzak egitzeko. Baina batez ere etorkizunari behira. Ipintzeko. Beste alde batetik, aumentar, aprovechar, difundir y usar el conocimiento. Jende asko eta asko daukagu. Baliotzua, oso baliotzua. Behira, katedradun emeritua hemen. Izugarria, baina jente asko eta asko dauzkagu hirurogei urtekin erretiratuta daudenak. Eta oso aprobetzagarriak. Zetako ezagutza elebatzeko gure, igoteko gure gizartian. Eta beste alde batetik erabiltzeko ezagutza hori. Baina ez bakarrik unibertsitatean, baizik eta gizartean. Ezaten duenean gure gazten artian, euneko larogeta iru ikasketa medioak eta unibertsitarioak dituztela bai, baina daukagu beste euneko hogei ez daukatenak. Eta munduan agertzen da beste marginazio mota bat, la marginazion del que no sabe, la marginazion del no conectado. Eta hori ekidin, egin nahi dugu, geure gizartian ideia horrekin. Eta beste alde batetik, daukagun ikerketak munduan zehar zetarako, eztabaida berriak sortzeko, hemen egiten ari gerena, eztabaida berriak sortzeko, eta nola ez, hausnarketa kritikoa egiteko. Eta segurazki, hau da gauzarik garrantzitsuna. Begira, nik ipini nahi ditut, bi adibide. Ikusteko zeboek, nolakoa den eztabaida geure gizartean eta mediotan, hemen Euskadin ere, ez Espainian bakarrik, bi gauzei dagokionez. Lehenengo, identitatea eta etorkizunari dagokionez. Batxutan, guk esaten dugunean, geure bide propio egin behar dugula, pentsaten dugu eta mediotan agertzen da, independentista hori, xenofobo, racista, horrek esaten duna, dela, baina ez munduak esaten duna. Hori ez da horrela. Begira, Stiglitzek
premio Nobel, Nobel sariduna, esaten duna. Los países que más se aman global destino, berriro diot, los que se hicieron cargo de su propio destino. Pues argi dugu, hori egiten badugu, oneako, egiten ez badugu, txarreako, eta begira, gaina munduan gertatzen dena. Hemen duzue taula horretan bakarrik zuk ikusteko, esaten dutenean, ba, eske oso txikia zaete, zuek ze pentsatzen duzue, eta gainea, eta gainea zeuen bide propioa egitea, baina hori ez da etorkizuna, baizik eta iragana, bai, bueno, hemen duzue adibidez top 10, bakizu, munduko klasifikazioan, lehenengo 10 postutan egoten direnak, eta hemen duzue adibidez innovazion, eta traduzko, Suiza, Suecia, United Kingdom, handia da, Holanda, United States, Estados Unidos, es grande, 2, Finlandia, Hong Kong, Singapur, Dinamarca, Irlanda. Zein da horioa, ondorioa, top 10 horretan, 8 txikiak dira. Gure tamainukoak? Diela. Baina hori ikusten badugu gero, kompetitibitateari dagokionez gauza bera ikusten dugu, top 10 horretan 8 txikiak dira, ikusten badugu talentuari dagokionez, ikusten dugu gauza bera, Suiza, Singapur, Dinamarca, Suecia, Luxemburgo, Netherlands, hemen lehenengoa, haundia dena, United Kingdom, Finlandia, eta Islandia. Small is beautiful. Esaten zuen, Schumacherrek, 1913 urtean, lo pequeño es bonito. Lo pequeño está bakarri bonito, sino poderoso. Se actúa en red colaborativa, en red cooperativa con otras regiones y naciones del mundo. Eta esaten digutinean, bueno, es que joder, zergatik eskatzen duzue, zeuen bide propioa eukitzea munduko plazan. Si gero eta herri gitxiago dago, ez da? Herri gitxiago dago, bai, zuk uste duzu. Begira, hemen dago, onun barrun, miembroak, kideak, zentsu ziren, begira, sortu zenean, 1945 urtean, 1951 kide izan ziren, bakizu azken informean zenbatien, begira, 2011 urtean, oain gehiago, 1913 kide. Baina, beste batzuk esaten dute, bueno, hori bai, munduan zehar, mesedez, nahiko kuriosoa da, globalizatuta dagoen mundun, gero eta herri gitxiago ez, gero eta herri gehiago. Baina batzuk esaten digute, ez, baina nola eskatzea zeuen personalitate propioa eukitzea Europarren batasunean hori ba en kontra de los tiempos, edo gaur esan dakoa, porque soy europeo, porque soy español, pues ni soy europeo, porque soy vasco. Eta, orduan, begira, zer gertatzen dan? Eira, 1914 urtean, zenbat ziren, hoi herri, Europan, gero hori izan zen, lehenengo guda mundiala hasi aurretik, gero etorri zen, bigarren guda mundiala bukatu ondoren, zenbat ziren, 26, bai, han hasi zen, ja, Europar batasunaren proiektua, orduan, gero eta gitxiago, ez da? Gero eta gitxiago, bai, ez, oa, 47. Eta nik horregatik, esaten dut, eta zagatik ez, 2010 urteako, zagatik ez, onuren barrun, Eskozia, Flandes, Quebec, Katalunia, eta Basque Country. Pues hori ez dute erabakiko Madrilen edo Bruselasen, bisikita hemen. Gure esku dago. Aitzakirik ez, no nos deja, no podemos, no, egiten ez badugu, no queremos, hori da, bakarrik, geure esku dago. Ta, bigarren, bakizu, ez tabai da, baina, eukiteko, refleksio kritiko eukiteko, porque Europar batasunean barruan ere, gero eta herri gehiago, ez gero eta herri gitxiago, Eta oso importantia da, agendan egotia. Eta hori, gere esku dago, ez behain esku. Eta begira, gertatu dena adibidez, azken movimentu honekin. Kataluniako hauteskundekin. Ikusi duzue emaitzen irakurketa? Ikaragarria. Independentismoak bat du, gehien gorda ez dutela enboto 140. Eta haiek ikusi gute nola gestionatu hori.
Baina nola izan daiteke galdu egin dutela, eta ez daki zer, eta patatini, eta patatoni. Bakizu, zeuek ikusi zuek bakarrik segurazki Espainiako prentza. Eta geurea ere hor egonda sartuta. Begira, más no consigue sus objetivos. Los independentistas retroceden 2 escaños y no llegan a la mitad de los votos. Cataluña no se quiere ir. Los independentistas ganan las elecciones y pierden su plebiscito. Amarga victoria. Más mantiene el desafío pese a su rotundo fracaso electoral. Y la mayoría de los catalanes dice no a la independencia. ¿Verdad que su no la izan den kampuan egindako tratamendua? Pues oso interesgarria da. Begira, esnarketa reflexibori sortarazteko, ba, begira kampuan, Le Monde, los, podrán los catalanes dirigirse hacia una secesión, dice el, The New York Times, los separatistas, los partidos separatistas ganan la mayoría. Dice The Guardian, los separatistas ganan la elección y se plantean el votar a favor de la secesión. Financial Times dice que las elecciones catalanas suponen un enorme peligro para Madrid en relación con la independencia, o dicen que el Frankfurter Allgemeine, que los separatistas están planteando un camino en términos democráticos de desobediencia civil. Dice Le Figaro en Francia que los independentistas son un reto para España. Esaten dute BBC que los independentistas ganan. Dice la República la victoria del separatismo y azken de ya The New York Times egindako de ya ni egon nintzen joan den astian eta irakurri nun editoriala eta ikaragarria izan zen editorialak esaten zuen The Next Move for Catalans, el próximo movimiento para los catalanes, para la sociedad catalana, eta eskatzen zuten edo zioten, Espainiako gobernuari eta presidenteari zeo zer egiteko bere ala. Bueno, ikusi duzue. Hau da, hausnarketa kritikoa egitea. Eta falta dugu gure artean zeo zer eukitea. Bueno, hortik aurrera bukatzeko azken begirada honekin, bakizu, gizon honekin, da oso kurioso, segurazki da nazioarteko panoraman, ez tekit, baina personajerik progresistena, agertzen da, ez tekit, gero ikusiko dugu, itxetatik ekintzetara, bakizu oso importantea dela hori ere, baina beak esaten du azken plantamento batean, ez da, una globalización que enriquezca, es como un poliedro, todos unidos, pero cada cual conservando su identidad, baina beak esaten du hilago eta esaten du la globalización malentendida, la actual. Es como una esfera, todos los puntos son iguales, todos equidistantes de la disyuntiva, oso argia da. Y hacer nahi dugun, izatia, edo esfera, edo poliedro. Nik nahi dun poliedro izatia. Eta zeuek erabaki? Zeuek erabaki. Ahora bai, argi euki behar dugu, hori da berrikuntza, kreatibitatea, zer da? Besteek ikusten dutena ikustea? Hori posiblea da. Lehen bakizu paradigma aldatu indela. Lehen zen, la falta de información era ausencia de información, ausencia de conocimiento. Gaur da alderantziz. Es la abundancia de información lo que supone la falta de conocimiento. Orduan, gakoa ez da besteek ikusten dutena ikustea. Bixieta, besteek ikusten dutena ikustea eta beste gauza bat pentsatzea. Eta horretarako zein da gakoa? Zein da gakoa begirada propio eukitea kultura ez badin bada? Eskerrik asko. Eskerrik asko.